Touch it. Feel it here. Bueno, buenos días. Kaixo, egunon. Gaur gurekin dauzkagu Infabrik filmeko ordezkariak aurtengo zinemaldiko sail ofizialean parte hartuko dutenak Andy Stark produktoria eta Peter Strickland zuzendari eta gidoilaria ere hemen dauzkagu. Oraintxe ikusi dugu filma eta galderetarako tartea zabalduko dugu, eztabaida izango dugu eta. Hemen aurrean pasako dugu. Badugu zer ez hitz egin. Kaixo, egunon. Ikaragarri gustatu zait filma eta zuzendariari galdetu nahi nioke ea bere filmak normalean ezberdinak dira, ohiko moldeak hausten dituzte, eta 70ko hamarkadako eta 80ko hamarkadako zinemagintza ere halakoxea zen. Jakin nahi nuke zein erreferentzia izan dituzun zinegintza horrekiko, eta ez terroraren generoaz bakarrik. Zer referentzia erabili duzu onerako, eta bestetik, Ben Wheatleyren izan ikusi dut, produktore ejekutibo gisa tituluetan. Ez dakit zuen lehenengo kolaborazioa den, edo aurretik ere elkarlanean jardun duzuen. Lehenik produktorearen galdera erantzun nahi duzu? Zer utziko dizut? King Halls benetan influentzia handia izan da film honetarako. Egia da berak ere maniki asko erabiltzen zituela eta aurpegietako makillajeera eta horrek nire haurtzaroa ekartzen dit gogora. Izan ere ni aurra nintzela denda askotara joaten nintzen, bertako manikiei begira geratzen nintzen, ikusten nuen nola bazituzten atz luze eta finak eta maniki asko ikusten dituz eta iruditu zitzaidan hori importantzela eta bai influentzia handia izan zen. Eta egia da ongi dagoela horretan hasten garenean, baina asko gustatzen zaizkit, Mortino, Argento, Babar eta hoiek denak oso interesgarriak iruditzen zaizkit. Ez du zuzenean pentsatu behar bada nire subkostientea izango zen, baina egia esan behar badizut almazen handi hoietan, denda handi hoietan, eta batez ere erresuma batuan beste mundu bat zen, ez zen ohiko denda bat non bazenekien pertsona bat ikusten zenuen, eta arropa gorantz egoten zuen igogailu batean, eta nik film hori nik garai hartan aurre ikuspegi horrekin gauza ikusten dituen gisa egiten saiatu nintzen. Hau da, askotan pertsona bat igogailu batean sartu eta gero behean sartzen zen ikusten genituen nola manikietatik tintak eta arropa tintak ikusten zirela, behar bada hor ikusten da bertako orgasmoaren espermare badagoela arroparen gainean, eta arraroa bitxia izan daiteke hau, baino gorputzeko fluxu horiek beti arropan bukatzen dute, gure izerdiarekin gertatu daitekeen bezala, eta horretatik abiatu nintzen, arropak giza gorputzean duen kontaktu horretatik. Bai. Films, ekoiztetxea Ben eta nik sortua izan zen, eta dagoeneko 6 film egin ditut berarekin, eta Rook produktoraren kide da, eta bera ere, bere horretan, lan honetan murgildu da. Kaixo, ez dakit nondik hasi. Hainbat eta hainbat galdera nituke, beraz moztu egin beharko didazue behar bada. Lehenik eta behin. Uste dut ulertu dudala filma, baina gauza batzuk gainditu egin naute, edo behar bada ez ditut ulertu. Bertako sorginek arropak, jantziak, erramientak erabilitzen dituzte, edo jantziak kontrolatzen dituzte haiek. Ez dakit erantzun beharko nuken bi norabideak izan daitezke posible, baina badago, filmaren amaieran elementu bat non ikusten den, badagoela ari bat pertsonaiaren azaletatik ateratzen dela, eta hor badago
odol hori, menstruazio odola ere tinte gisa erabiltzen da, eta azken batean, jantziaren garrantzi hori aleatorioa da. Ez ditu pertsonaiak epaitzen kontsumitzaile direlako, edo kontsumista direlako. Hau da, nik Sheilaren lekuan lau soineko erosiko nituzke, baina ez dago arrazoirik soineko hori ez erosteko. Niretzat garrantzitsua izan da ez epaitza. Izan ere soinekoa bera, minbiziaren gisa, aleatorioa da, minbiziak edonor hil dezake, zentzurik gabe, eta soinekoa bera ere fabrikatu egiten da, eta aske uzten da. Eta merkaldietan hori gertatzen da. Behin soineko hori itzultzen denean, eta berak itzuli nahi duenean, eta gero horra agertzen denean soinekoarekin, hori azkenean objektu bat da. Hau da, nolabait objektu orokor bat da, eta behin dentatik ateratakoan bere bizitza izango du, eta behin eta berriz hil dezake. Ikusten dugu biktima gehiago ere badaudela, behekaldean, arropa fabrikatzen den lekuan. Elementu horiek, hau da, soinekoa kontrolatzen ditu eta armairu barruan sartzen da, ikusten da hor nola espasmoa txukotzik batzuk ere badaudela denda barruan. Hor azpian badago ideia bat, eta hor ikusten da Lackmore andereñoak berak kontrolatzen duela hasiera batean soinekoa, baina ez da hain argia ere. Galdera gehiago dauzkat, baina beste batzuei utziko dietxan da. Paul Kattenberger naiz, Alemaniatik nator, eta lehenik eta behin zoriondu egin nahi zaituztet filmagatik, inoiz ikusi dudan pelikularik bakanetakoa, berezienetakoa da, eta galdetu nahi nuke zergatik txertatu duzun hainbeste indarkeria. Asko kalde egin dute, izan ere bertako indarkeria ezin izan dute jasan. Zergatik erabaki duzu indarkeria hori agertzea? Bueno, ez da beldurrezko edo mamuen historio bat, baina badago nolabait maldizio bat horra atzean. Genero pelikula bat da, eta jantzin madarikatu horrek hil egiten du jendea. Indarkeria, tira, bai, jendea hil egiten da, baina ez dituzte beste pertsonek hiltzen. Bai, historioaren oinarrietako bat hori zen, izan ere arazo handiak sortzen ditu, eta filma ez litzateke horrelako izango indarkeriarik gabe beste erabateko izango litzaken, beraz, horrela izan behar zuen derrigor. Nik ere badaukat galdera bat, zergatik dago filma bi zatitan banatuta edo bi narratiba historioetan banatuta? Izan ere, filmak historio osoa jarrai zezakeen, lehenengo protagonistarekin amai ziteken, baina moztu egiten da, eta gero hor despedida hori agertzen da, eta hor ezakiz zergatik moztu duzu, pentsatzen dute isladak eta reflejoak badaudela, errimatzen dutela bi historioek, baina ez dakit azaltzea gustatuko litzaidake. Beti osatu behar dugu pertsonaia katea bat, eta arroparekin hori gertatzen da, nik jantzita dan alkandora hau bigarren eskokoa da, beste norbaitek ere jantzi du, eta ez dakit zer egingo zuen horrekin. Behar bada, momentu batean alkandoranek ez dan erabilgarri izango, baina gustatzen zait arropak daukan izaera zikliko hori. Interesgarria iruditzen zait, behin egin nuen zirriborro bat, eta gehiago konektatu nituen bertan pertsonaiak, eta lortu nuen Rachek beste emakumeren garbigailua konpontza, baina hori logiko egia izango litzateke etorkizunaren pentsatzen jarriko ginduzke, eta ez nuen horrelakorik nahi. Azken batean nik lortu nahi nuena zen, heriotza aleatorioa dela azaltzea, eta hori galdu egiten da pertsonaia konektatuz gero. Horregatik importantea izan da niretzat, Shirarekin bizitza, beraz maite mintzea, eta gero gainerako pertsonaiekin ere hori gertatzea. Denek, noski, akatsak ere baditu eta bera ere gogorra da, baina Rachekin oso leial jokatzen du beti. Asko gustatzen zait bien arteko harremana, baina garrantzitsuena da,
azkenean damu izana hiltzea, beraiek hiltzea. Erraza da, beraiekin bizitzea, eta harreman hori aurrera eramatea, baina badaude eszena dramatiko batzuk eta absurdoa den horren ideia zabaldu nahi izan dut. Bai, niretzat importantea da pertsona bat gisa horretan hiltzea izan ere ikusten dugu orduan nola benetan gogorra den pertsonari hiltzen denen orduan pentsatzen dugu momentu horretan eta gogorra zaila da horri aurre egitea psikosi baten modukoa nola baita esaterran, baina filma buruan dugunean bai importantea da pertsonaia hoiekin maitemintzea eta gero benetan sentimentu hori baina ez dago inolako epaiketarik eta hori ere nahita eginikoa da, badago, azpian ere kontsumoaren kultura bat, bertako borrokak, batez ere bukaeran gertatzen denean, hor jendea zai ikusten dugu merkealdietarako, borrokan istiluetan hasten dira, baina azkenean observazio edo behaketa satiriko bat da, eta ni ere kontsumista naiz, nik ere kondara udaramat eta on nonbait egin zuten eta ez dut ez didakta ez hipokrita izan nahi, baina esan dezakegu kritikoa dela filma gure kultura kontsumistarekin, baina beste batetik ospakizun bat ere bat da eta denda hoiei alegatu bat egiten zaio, nik faltan botatzen dut film batean DVD-ak ez erostea, gaur egun denda batera sartzen zara eta bertan denda hauetan herri fantasma baten moduko dira, ez zait gustatzen niri internet bidez erostea. Nahi dut pertsona batek aholkatzea zer erosi bat duten. Ez dut kode aleatorio baten aholkoa jasane, algoritmo bat. Bai, harritu egin zaitu film hau sail ofizialera sartzeak, batetik, eta bestetik komentatu didate proiektua hasieran telesail baterantz bideratuta zegoela, eta egia da bi istorio daudela film honen barruan, baina badaude pertsonaia gehiago sartzeko aukera badago soinekoaren inguruan, eta bestetik bertako saltzainei dagokienean beren jarrera eta bere janzkera dendariena nondik dator. Lehenengoa, ea harrituta nagoen. Bai, pertsonaiak gehiago zeuden historian, baina ez genukan nahiko dirurik dena egiteko. Berez ere zaila egintzeko 26 egunetan filmaketa burutzea, eta pertsonaia gehiago bagenituen, baina erabak egin behar genuen filma egin edo ez egin. Baina beti dago jarraitzeko aukera eskaintzen duen elementu hori, eta Akademia de Polizias edo Police Academy horren gisa jarraizezaken 7 bat film egin baitzituzten berarekin. Eta bestetik, ea harrituta duten nagoen, bai, beti harritzen nau nire filma hautatzeak eta beste zinemalietan eta, baina benetan sorpresa atsegina da. Izan ere, ni britainiarra naiz eta batzuetan badakizu modestia hori agertzen dugu, modestia fatxo hori agertzen dugu, baina askotan ez daukazu ideiari filmat egiten duzunean non bukatuko duen film horrek. Baina azkenean ikusten dituzu hainbat gauza negatiboak ere nik sarretan ikusten ditut, nola berra egiten dieten nik ez dudalako asmatu behar bada objektibo batekin. Baina, bai, harrituta nago, egiten sail ofizialan amaitu izanaz. Eta bai ez dut psikofrontikoa izan nahi, baina bai harrituta gaude izan ere, azken batean, hautaketak zinemarekin du zer ikusterik ez da jende ospetsuaren filma bakarrik hautatzen dena. Eta beraz, guri filma gustatzen zaigu benetan zinema purua delako, ez da politika, ez da gidoi hutsa azkenean, irudia, soinua eta ideiak elkartzen dira filmetan, eta horregatik gaude hemen, eta guretzat benetan atsegina da hori dena horrelako zinemaldi batean, gizonetako zinemaldi batean agertzea, zoragarria benetan.
Eta galdetuko zenidake, hirugarren galdera errepikatuko zenidake? Bai, sorginen jantzien inguruko karakterizazioaz galdetu du. Bai, asko gustatzen zait beraien jantzkera. Eta almazen edo biltegi handi horiek beti denbora edo egunerokotasunetik kanpo geratzen dira, ez dira supermerkatuak bezalakoak. Honek Jacksons izena zuen Reddingen eta 2013an itxi egin zen, baina ordura arte, 2013 arte, bazirudien 1950ean zeundela atetik sartu orduko. Eta gaur egunera ekarri izan bagenu pelikula, bestelako izango nintzateke. Ez nuen autu hori egin, izan ere orduan zalantza asko izango genituzke, eta Tinder agertu horretik, bihotz bakarte horiek ere zerbait egin bertzen, eta jakin bertzen non eta zer egin, eta horraino eraman nuen. 1993 arte beste gora bat genuen. Gero interneten bidez etxektak egiten hasi ziren, eta hasi ginen. Eta, film honetan badirudi 60-70ko hamarraldietan gaudela. John Thompsonek, nire lankidetako batek, agertu zituen jantzi horiek. Eta sentsazio nolabait gotikoa ere bazuten. Behar bada hortik atera ditut ideia horiek, Franco Mascargento filma ere ekartzen zaigu, vampiroen ideiak ere atzean daude. Beraz hor Joe Thompsonekin ere badago nolabaiteko elkarrizketa bat, eta Miss Latmore gure lankideak ere, eta bere pertsona hori interpretatzen duenak ere beti kolaboratu du berarekin, eta azken batean zerk funtzionatuko lukeen aztertu eta ikertu dugu. Filmeko pertsonaia gogora ekarriz ez dakit badagoen pertsonairik fetitxerik ez duenik. Argi dago, bistakoa da, bertako soinekoa fetitxe bat dela. Bestetik dago lehenengo protagonistaren semea, bere marrazkiekin. Bestetik badaude garbigailuaren gaiak azartzen duztenak. Denak fetitxistatzat gauzkazu? Ni bai. Ez dakit besteak denak fetitxistak garen, zu halako azara? Bai, objektuekin lan egitea gustatzen zait, izan ere horrela ez duzu bitartekari den pertsonekin jardun behar. Wagnerrek eta bertako Quay Brothers eta Borortxikek eta beste hainbatek ulertu zuten badagoela botere kimiko bat eta nola harremana sortzen dugun objektuekin, lotu egiten gara objektuetara. Eta egia da filma fetitxista dela, baina ez zentzu sexuala emakarrik hor badago elementu bat, reggaekin gero media horiek ikusten dituenean, baina bitxia da eta azken batean ezin du jantzi eta ongi sentitu Rachel ere Rachel asko kezkatuko da horregatik, izan ere enkajedun zerbait ikusten duen bakoitzean desiratu egiten du nolabait. Eta arropa da azken batean, eta arropa janzten duen pertsona zaparte hau da. Xilarrek ezin du ikusi bestearen azpiko arropa, bere arpegia ere beste batek bere kuleroetan ere itxasten du, eta bere gorputz likido hietatik maite minuta dago, bere mutila. Eta hor denean objektuak sartzen dira, eta erantzun mediden autonoma eta sensorial bat eskaintzen du erotikoa ere bada, baina badago erantzun taktil bat soinuetarako. Eta ez da materiala edo ehundura bera bakarrik objektu dena, soinua ere hor dago eta hipnotizatu egiten da mundu guztia. Absurda da izan ere
poblazioaren herritarren ehuneko txiki batek bakarrik dauka, baina nik zer egin nahi izan dut, nitxe hori edo gutxiengo hori zabaldu eta pertsonaia guztien gana iritsi. Eta askori gustatzen zaizkie, hemen labadoren mantra horren jarraitzaile asko ikusiko topatuko ditugu filo honetan, eta hori ederra iruditzen zait benetan. Bai, hainbat galdera ditut jantzien inguruan, benetan erakargarria egin zait, intrigantea egin zait, ikusi dut Joe Thompsonek garatu duela hori, jakin nahi nuke nola egin den lan hori, nolakoa izan den jantzien sormena, ze inspirazio izan duzuen jantzi edo soineko gorri horrentzat, ez dakit beste diseinatzaileren baten jantzi edo soineko klasiko bat aukeratu duzuen, ez dakit nahita aukeratu duzuen ehundura hori, ikusi da soinekoa bera arina dela, eta hori ezinbestekoa da mugimendurako, eta gero plastizitate hori eskaintzeko bestetik, harrigarri suertatu zait, bertako estetika Victorian hori, hor Dracula hori daukagu, bere konkobinak agertzen dira, ez dakit hori nire ausnarketa den, edo vampirismoarekin analogia bat egiten duzuen, eta kontsumismoarekin, edo aitzitik, azkenean helburua ez ote zen estetika gotiko, erromantiko hori garatzea, iluna dena, gaiztoa hartzen, edo barne hartzen duena. Eta bestetik, jantzi begira, badago beste momentu bat, eta nahi nuke pistaren bat bilatu, interpretatu izateko. Ez dakit, momentu bat bazegoen ez dakit zer esan nahi duen. Badago une bat non, vampire protagonista, hildako model horren argazkia hartu kiribildu eta baginan barrura sartzen duen. Ez dakit hori berriro ere etxeranzko bidea edo itzulera bat ote den. Ez dakit hori nire interpretazioa utxik izan den edo ez den beharrezkoa. Momentu horrekiko azalpen bat gustatuko litzaidak eta eskertuko nuke, mila esker. Zoragarria. Benetan, unkituta nago uteroaren ideia hori entzunda, baina eszen hori ikusi nuenean oso ederra iruditu zitzaidan. Menstruazio odola da, eta askok pentsatuko zuten. Ez, manikia etzegoen lesionatuta, etzegoen zaurituta, baina itzultzen bagara soinekora, benetan ikusgarria da nola materiala esan duzun bezala oso importantea da mugimendurako esan duzun bezala. Eta behar genituen ondulazio horiek, ameba baten gixako izaki bat egin beharko luke. Eta beraz xifoia eta zeta erabiltzen dira horretarako, eta gorria izan bertzen bestetik kolore dagokionez, argi dago, berriro ere odolera itzuli nahi horretan. Eta ez dakit zenbaterainoko arrakasta lortu dugun, baina Xilaren historiaren amaieran ikusten da bere sabelean duen zikatriz hori, ebaki hori, soinekoaren gehiengo luken puntu originala da. Hasieran forma bera ere baginaren gixako egin nahi nuen, baina arazak izan nituen, izan ere oso agresiboa zen, gero bertan lesio bat izateak edo zauriak egiteak. Eta gizonezko izan balitz behar bada oso seinale misoginoak bultzatuko nituzken, beraz hori erabat baztertu egin nuen, eta diseinua abstraktuagoa da, zauria baino, eta gero soinekoaren jonskera eta erortzeko modu hori lana da, benetan ideia gehiago daki honen inguruan berak badaki zergatik hautatzen dituen, egiten dituen bere autuak. Bai, diseinua Sound enpresakoa da, bertako saltzaileena, Little Dorrit filmean Dickensen adaptazioan ere badago, eta hor badaukagu nolabait jantzi tergi bat, bestuario bat, eta bertako jantziak garai batekoak dira, Dickensen garaikoak, Victoriarrak, eta horrela diseinatu dugu
Jantziak, ez dakit galdetutako guztiari erantzun diodan. Bai, orduan papera, vaginan barruan sartze horrek zer esan nahi zuen? Bai, hortxe jarri du, bai, argi dago, baina azkenan gorputzeko likido horiek dira, da gorputzetik ateratzen direnak berriro ere gorputzera itzultzen dira beste espazio batzutan, eta hori da atzean dagoen ideia, egia da nire eszena favoritoetako bat, edo gustukonetako bat dela hori. Ez niri begiratu galdera hori erantzuteko. Iruditzen zait benetan, nik ez dut inoiz zelantzan jartzen film bateko zuzendariak egin nahi duena. Ni zinezalea naiz, eta iruditzen zait magiak eta ilusioak agertu egin behar dutela. Gero, ez zait hainbeste axola, jendeak ulertzea edo ez, nik buruari eragin nahi diot, eta bueno, behar bada oraingoan edo hemendik urte betera pentsatuko dut ideia horietan, eta hori magikoa da. Narratiba klasikoa niretzat aspergarria da, ez zait batere interesatzen eta saiatzen naiz, eta ahalbidetzen diot Peterri berak egiten duen hori aurrera ateratzea zoragarria iruditzen zait bere mundu horren kide izatea, eta azkenean zinemagintza hori da, funtsean, bakana da, berezia da, eta, bueno, zaila da, logika eta misterioaren arteko oreka hori bilatzea. Bien arteko harreman bat da, misterio pixka bat beti dago ondo, baina gauzak abstraktu direnean ni ere galdu egiten naiz. Film honetan badaude hainbat elementu misteriozkoak direnak eta behar bada hainbeste zentzu ez dutenak. Eta nik eguneroko bizitzan ikusi ditudan elementuak identifikatu nahi izan ditut film honetan. Badakit zer den bezero izatea, bezero zerbitzatzea, hizkuntza bera ere behar bada exageratua edo gehiagizka izan daiteke, baina gogoratzen ez nik Otenbargerrekin aurretik Inemera joan behar izan nola, eta bertan bazegoela iragarki bat non bertako operatibo batek, bertako langile bat agertzen zen, baina inglesai eufemismoak asko gustatzen zaizkie, batez ere mundu korporatibo eta minorista horretan, eta niretzat nolabait banda elastiko bat edukitza bezalakoa da, agertoki ezberdinetan, gero hasieran solte dagoen hori, gero estiratu egiten dugu eta dena errealitatearekin konektatzen da. Azken batean bertan dagoen elementu indartsunetako bat jendea hiltzen duen soineko hori da. Eta dena horri lotzen saiatu naiz. Zuzendari gisa erabat asebete zaitu filmaren emaitzak, eta ez kabaliz zerbait aldatuko zenuke, zer aldatuko zenuke? Ez dut uste zuzendariok inoiz erabat asebete gaudenik egiten dugun lanarekin, badaude momentuak non pozik gauden egindako lanarekin, iruditzen zait garbigailua eta manikien eszena horietan intentsitate handia dagoela eta elementuak ongi osatu zutela irudia, baina gero atzera begiratzekoan konturatzen ez atzetik goitik ezin genuela gure soinua kontrolatu, gure gainean beste denda bat zegoelako, eta barti modo pop abesti bat da, eta zenboiten koro bat zegoen, eta atzetik paseatzen zen, eta nolabait odola xurgatzen duenean, itzultzen naiz nolabait platora, eta bai, egia da, egiten dudan guztia ia beti aldatu egingo nukeela, baina gero iristen da momentu bat, horrela utzi behar duzuna, beti daude akatsak, eta horrela izango da beti. Tamalgarria den arren, triste den arren, baina horregatik jarraitzen dut lanean, izan ere beti pentsa dut, oraingoan ez dugu asmatu, baina urrengo filmen asmatuko dugu, gero berriz hanka sartuko dugu beste zerbaitetan, eta, bueno, urrengoan hobeto gehiago saiatuko ez. Bueno, nik esan behar du, ni ere bat pozik nagoela emaitzarekin. Hemen utziko dugu, eskerrik asko, film honi txalo bero bat egin dugu.